Zer eskainiko diguzu gaur Ibarran? Gure kontzertua. Azken aldian ohikoa den kontzertua, ez? Azken eta azken aurreko diskaekin egina. Oda, nire gauzak, gehien bat nire gauzak, nire kantuak, ahatik, diskatik baten ditugunak, eta hemen hanka hola gauza tradizionalak ere bai. Baina gehien bat gure gauzak. Gutxi gorera zenbat abestia abestuko dituzu? 14 inguruan izaten da. Gero hori jendean eskaeran arabera ere joten da, eta ikusten bali badeu jende gutxi edo galdi txarra edo orduan mugerstu egiten da, en fin, hori gero ikusiko. Ibilbide luzeak azu musika munduan, eta anekdoten bat pasako zitzaizun, ezta? Bai, baina hola bat-batian anekdotak, bizitza guztia da anekdota. Ez dakit, agian kontzertura etorri eta hilebetez konfunditu. Holako gauzak, ez? Etorri ardura guztiarekin eta handik hilebetea izan kontzertua, ez? Horrelako gauzak. Bat esategaitik. Eta Ibarrara etortzen zaren lehenengo aldia da? Ez, nik uste txominekin eta izana gerala, baina aspaldizko, Aspaldizko. Eta plaza betetzeko asmoakin, ezta? Hori ez da gure asmoa hori da, ez? Jendea etortzen balima da hori bai badakigu gustoa aterako dela, edo joango dela. Baina zenbatetainoko interesa daukan hori ez dakigu haindik, ikusiko dugu, gero ikusiko dugu. Eta kontzertu amaituta gero, ze egiteko asmoa? Ibarran jarraituko duzu, festan? Nera dinean kontzertua bukatu ondoren, etxea jun, deskansu ederrean, dutxa eder bat hartu, eta oie. Bai. Eta nondik datorkizu musikaren abeslari izatearen zaletasun hori? Arraro egiten zaitu hain horrelakoa gauza galdetzea. Nire arrotasun zera ezinean, iruditzen zait jende guztia jakin behar dula ja, ez? Eta, nunbait, belaunaldi berrik ez dakizu. Ne honek ere ez dakit, Zan nahi dut beti kantatu dut, nire txian beti kantatu izan da, eta hortik, bai, besterik, gaur Euskal Herrian asko kantatzen zen, lehen. Oain zaratak ez diguzten, baina lehen bai. Ondoan zauzkat gauez, kiratxea leku garri, handoziraldu zaitez, arratxa iluntzean, arratxa iluntzean, arratxa iluntzean.